ez bakarrikan almenak dituzte, eta almen horiek ateratzen dituzte jolas librean eta psikomotrizitateen bidez, baita beraien zailtasunak eta gatazkak dituztenak ere bai. Etxean izan ditzaketen gatazkak, lagunekin izan ditzaketen gatazkak, eta orduan ere bada esparru bat, nun helduaren begiradak hori jaso egin dezake. Zeren gelan askotan gatazkak ez dira agertzen. Patioan ere bai agertzen dira, baina eremua oso zabala da, eta batzutan galdu egiten gara. Helduok, ez dakigu zer gertatzen den. Baina psikomotrizitatean esparru txikiago denez gatazkak ikusten dira. Eta ere bai, bada esparru bat arruari laguntzeko. Eta zailtasunak dituzten aurrei, edo denok ditugu zailtasunak egin batean, ere proiektu txo txikiak egiteko laguntzeko. Hor behar bada, formazia gehiago behar da. Baina, bueno, nik ere uste dut, zuek urte asko dara matzu zuela lanean, esperientzia handia duzuela ere aurrekin egoteko, eta hori ere oso baliotsua da, gero, psikomotrizitatean behaketa egiten dugunean. Eta prebentziorako, ba, ere oso importantea da.